Baina jauna, hotz egin zuen Gregorrek bere honetik aterata eta beste guztiak ahasturik azaldurarekin. Bere ala irekiko dut, zaude! Jaiki ezin ikutzi nau ondoez zarin batek, sorabio batek. Oraindik oean nago, baina orain jada oso ongi nago. Oetik irteten ari naiz, patzientzia por bat. Ez da, uste nuen bezain erraza baina ia da ondo nago. Honelako batek jotzea ere, bar gauen primelan nengoen, gurasoek badakite, agian nik baino beto, baina irude bat izan dut bar gauean, nola esote didaten antzeman, eta zergatik esote dut lantokila deitu, gaixotasuna etzean geratu gabe gaindituko nuelakoan, jauna ez sufriarazi nire gurasoak. Ez duzu inongo arazorik niri horiek denak leporatzeko ere. Inoiz ez didate horrelakorik ez Nonbait, ez dituzu irakurri nik bidalitako azken eskaerak. Sortzietako trena hartuko dut. Bi orduko lasaitasun honek suspertu egin nau. Ez zaitez zain egon jauna. Bereala ala naiz lantokian eta mesedez, ugazabari hori esan eta gorantziak emaizkiozu. Eta gregorrek hori dena jaulki bitartean, zer ezekiela, erraz egin zitzaion, oean hainbeste praktikatu ondoren, komodara urbiltzea eta ari elduta, zutitzeko lanean ari zen atea zabaldu nahi zuen, bere burua agertu eta arduradunarekin hitz egin. Haiek bere itxule ikusita, zer zioten jakiteko irrika zegoen. Beldurtzen baziren, Gregorrek ez zuen inongo erantzunkizunik izango eta tranquilegon ahalko zen. Baina dena alazai hartzen arba zuten ere, ez zuen zertan astoraturik eta bizkorri bilita geltokian egon zitekeen sortzietarako. Lehenbiziko alaiginetan, komoda lehunetik behera labaindu zen, baina azkenean bere buruari bultzada bat eman eta sutik eratu zen. Ez zituen aintzat hartzen, gorputzaren beheko aldeko oinazelatzak.